Bueno, lehenago probatu behar nun, baina. Bueno, arratsaldeon guztioi, eskerrik asko ona etortzeagatik eta eskerrik asko antolatzaileen ni ona gonbidatzeagatik. Hitzaldi honetan, Euskal Herria bezalako herri txiki batek izan duen garapen zientifiko-teknologikoa ulertzen lagundi ezaguketen aitzindariei buruz hitz egingo dizuet. 16. mendetik hasi, Oñatiko Unibertsitatea sortu zen mendetik, eta 21. menderarte joango gara, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren euskal sarea sortu den menderarte. Eta mende bakoitzean eman diren eginkizun edo gertakizun kultural, intelektual, ekonomiko, politiko nagusienak aipatuko ditut. Amaitzeko, gaur egun ezagutzaren gizarte bat sortzeko eta ematen ari den iraultza zientifikoa modu egokian bideratzeko, nire uste apalean eman beharko genituzken urratsei buruzko hausnarketa txiki bat, xume bat egingo dut. Bueno, probatu dut, baino, igual hemendik. Jesus Maria. I need help. Bueno, bestela hemendik pasatuko dut. Izertxoa punteroa. Ez, baina punteroa ez dut behar pasatu. Orain bai, baina horrela... Orain bai, listo. Eskerrik asko. Zientzia modernoaren hasiera, errenazimenduaren bukaeran kokatu genezake, astronomian, fisikan, kimikan, biologian, munduari buruz zeuden ideiak aldatu ziren aro horretan. Eta urte bat aipatzekotan, eta hori oso ausarta da, baina urte bat aipatzekotan, zientzia modernoaren jaiotza de Revolutionibus Orbium Coelestion obra, Kopernikok argitaratu zuen urtean kokatuko nuke. Urte horretan, Kopernikok teoria heliozentrikoa proposatu zuen, eta dakizuen moduan, teoria horrek munduari buruz zeuden ideiak irauli zituen. Baina zertan ari ginen Euskaldunak 16. mendean, iraultza zientifikoa ematen ari zenean, nola geunden hemen Euskal Herrian? Euskal Herrian, 1542. urtean, Oñatiko Unibertsitatea sortu zen, Rodrigo Mercado de Zuazola abadeak babestuta edo bultzatuta, eta bertan teologia, medikuntza, legeak, kanonak eta arteak irakasten ziren. 17. mendean izan zuen unibertsitate horrek bere urrezko garaia, baina gero, Espainiako beste hainbat unibertsitate bezala, 1901 urtean betirako itxi zituen bere ateak. 17., 18., 19. mendeko elitea hortik atera zen. Abadeak, politikoak, medikuak, juristak, unibertsitate horretatik atera ziren eta badakigu baita ere aro modernoko monarkian eta elizan zein eragin izan zuten. Baina guk dakigula, unibertsitate horretatik ez zen euskal zientzilaririk atera. Izan ere, lehen euskal zientzilariak barrokoaren amaieran kokatuko genituzke. Eta beraien zientzia testuinguru ekonomikoari oso lotuta zegoen. Itsasoari, burdigintzari eta industriari funtsean. Bi aipatuko nituzke, alde batetik Antonio de Gaztañeta, Espainiako untzigintzaren mugimendu eraberritzailea bultzatu zuena, eta Pedro Bernardo Villarreal de berriz, industrialaria, ingenieria, honek bere ezagutza, bere dirua jarri zuen Euskal Herriko ekonomiaren eta modernizazioaren alde. Berak aholkuak ematen zizkien herrikidei, errota eta burdinolak modu egokian eraikitzeko, eta baitere ikerketa anitz egin zituen, edo ikerketa garrantzitsu batzuk egin zituen, arkudun presen inguruan. Eta horren ondorioz, hainbat herritan, arkudun presak eraiki zituzten. Adibidez, Etxebarrian, Markinan, Bedian eta Gizaburuagan. Dena dela, denok dakigun moduan, Euskal Herriaren modernizazioaren eta zientziaren garapenean gehien inplikatu zen mugimendu intelektual eta zientifikoa ilustrazioarekin etorri zen. Eta Euskal Herriaren adiskideen elkartea izan da. Azkoitiako zalduntxoek sortu zuten, Francisco Xavier Munibe, Peña Floridako kondeak, Manuel Ignacio Altuna eta Joaquin Maria Egian, Arrosko Markesak, Peña Floridako kondearen etxean biltzen ziren, zientziaren eta ikerkuntzaren garapenaz hausnartzeko eta bultzatu ahal izateko, eta tertulia horien ondorioz eta bereien hausnarketen
Eta lanen ondorioz Euskal Herriaren adiskideen elkartea sortu zuten. Eta bere jarduera zientifikoak 3 ildo nagusi izan zituen oso eraberritzaileak garai hartarako. Alde batetik, atzerrian gazteek kultura zientifikoa edo zientzia garatu ahal izateko diru laguntzak ematen zituzten, bestalde Espainiako eta atzerriko irakasleak ona ekartzen zituzten Euskal Herrira, eta hirugarrenik zientziak eta teknologia irakasteko eskolak eta katedrak sortzen zituzten. Eta horren ondorioz, Bergarako erret mintegia eta laboratorion kemikon sortu zuten, eta baita ere kimikako eta metalurgiako hainbat katedra ere sortu zituzten. Bergarako erret mintegiak maila zientifiko oso altua zeukan, dakigun moduan, Elujarra nahiek wolframia isolatu zuten, Espainian aurkitutako elementu kimiko bakarra, eta baita ere platino puru xaflakorra lehen aldiz. Kontutan hartzen baldin badugu atomoak direla gure unibertsuaren adreiluak, Euskal Herrian 118 elementu horietatik Euskal Herrian bat aurkitzea eta Espainian aurkitutako bakarra hemen aurkitzea, pentsa genezake berebiziko garrantzia izan zuela gure zientzia bultzatu ahal izateko. Argi dago wolframiaren aurkikuntza izan dela Euskal Herriak zientziari egin dion ekarpenik handiena. Nik esango nuke, gainera gure Euskal Unibertsitatea, Euskal Herriko Unibertsitatea Bergarako izpirituaren oinordeko bat izan dela. Euskal Herriaren adiskideen elkarteak eragin handia izan zuen 18. mendearen azken ereanean, baina 19. mendearen lehen erdian gainbera etorri zen eta gauza bera gertatu zitzaion erret mintegiari. Honetaz aparte, 18. mendean, euskaldunontzat, itsasoak eta honi lotutako ezagutzak garrantzia handia zeukaten, eta horren inguruan bazeuden zientzilari aipagarri batzuk, ez? Nik aipatuko nuke adibidez Jose Joaquin Ferrer, bera pasaitarra zen, astronomian, kartografian eta geografia fisikoan oso puntakoa, eta bere lan zientifikoek garai hartako hainbat matematikalari eta astronomoen laudorioak jaso zituzten, adibidez, Laplacek eta Lalandek Jose Joaquin Ferrerren lanak goraipatu zituzten. Horrela iristen gara 19. mendera, 19. mendearen bukaerara eta 20. mendearen hasierara, eta hemen aipatu behar da edo eman zen gertakizun garrantzitsu bat Bizkaiaren industrializazioa izan zen. Hau gertatu zen batez ere edo lotuta Kubako gerratearen amaierari eta baita ere Erresuma Batuak gainbera izan zuelako. Eta horri lotuta hainbat enpresa sortu ziren Bizkaian. Funtsean, ontzi konpainiak, banku berriak, aseguru enpresak, mehatzaritzako enpresak eta ontziolak. Dena dela industrializazio maila oso kaskarra zen, oso txikia zen, eta gainera gauza guztiak importatu egiten genituen, teknologia importatu egiten genuen, ez zegoen Euskadin teknologiarik. Baina Euskal Gizarteak beti izan du ezaugarri oso garrantzitsu bat gure garapenean nire ustez erabakiorra izan dena. Eta da beti jabetu dela formazioaren garrantziaz. Hau da, Euskal Gizarteak bazekien beharrezkoa zela teknologian eta industrian garapen bat izatea eta formazioa bultzatu egin behartzela. Horrela, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bilboko udalak lan asko egin ondoren, sortzen da Bilboko Industria Ingeniarien Eskola. Unibertsitate publiko baten barrua, oraindik ezen sortu, baina eskola publiko bat. Urte batzuk lehenago, Deustoko Unibertsitatea sortu zen, baina garai hartako unibertsitateek oztopo asko zeuzkaten zientzia eta ikerketa egiteko, eta nik bi nabarmenduko nituzke. Alde batetik baliabideak eskasak ziren, eta bestalde indarrean zegoen lege bat Moiano legea izenekoa, eta Moiano lege horren helburua zen gobernuak unibertsitateak kontrolatu behar zituela. Izan ere, gobernuak errektoreak hautatzen zituen, gaur egun hainbat herritan adibidez Morokon ere horrela egiten da, baina ez da ohikoa, beraz gobernuak hautatzen zituen errektoreak, eta gainera ez zegoen katedra askatasunik, eta unibertsitateek ez zeukaten autonomia unibertsitariorik. Eta baldintza horietan oso zaila zen zientzia eta ikerketa garatzea. Dena dela zientzilarion batzuk, aipa daitezke, adibidez Anton Abadia Urrustoi, geografoa, astronomoa eta euskal kulturaren eragilea ere bai, berak kartografia egiteko metodo berri bat asmatu zuen, eta Nikolas Atxukarro neuropsikiatra ere aipatuko nuke. 2012an Ikerbasquek eta Euskal Herriko Unibertsitateak bere izena jarri zioten eraikin zientifiko ikerketa zentru bati, Leioan dagoen ikerketa zentru bati. Horrela iristen gara, 20. mendearen hasierara, eta 20. mendean nik esango nuke oso aro edo oso mende garrantzitsua dela, bai industriarentzat eta baita zientzia eta teknologiarentzat. Lehenengo mundu gerra, gezurra badirudi ere,
aberasbide bat eskaini zion gure industriari. Espainiak ez zuen parte hartu gerrate horretan, eta horregatik, edo horrekin lotuta, gerra horretan parte hartzen zuten beste hainbat herrialdek Euskal Herriko enpresei eskatzen zizkieten hainbat gauza gerraterako behar zituztenak. Eta horrela, gure esportazioak handitu ziren, eta gainera teknologia berriak sartu ziren Euskal Herrian. Eta nik aipatuko nuke oso mugarri, garrantzitsu bat, gure zientziaren eta unibertsitatearen garapenerako, eta hori izan da Eusko ikaskuntzaren sorrera. 1918 urtean, Oñatiko biltzarran sortzen da Eusko ikaskuntza. Nire ustez, oinarrizkoa izan da Eusko ikaskuntza, Euskal gizartearen zientzia, teknologia eta baita ere unibertsitatearen garapenean. 1918 urtean, Angel de Apraizek egiten du Euskal Unibertsitatearen aldeko lehen manifestua. Deitzen da Pro Universidad Vasca. Eusko ikaskuntzak bere egiten du manifestu hori eta gaina gauza garrantzitsuago bat egiten du. Garai hartako intelektualen artean, mugimendu bat bultzatzen du Euskal Unibertsitatearen aldekoa. Mugimendu nahiko indartsu bat. Gainera, Eusko ikaskuntzak unibertsitatea ez zegoenez, unibertsitate horren gabezia betetzeko hainbat ekimen egiten zituen. Berak maila handiko ikastaroak eta biltzarrak antolatzen zituen, zientziaren arloko argitalpenak egiten zituen, ikerketa lanak sustatzen zituen, eta horren inguruan, aipagarriak dira, Eusko ikaskuntzaren inguruan, Barandiaranek, Arantzadi, Karo Barojak, Egurenek egindako lan historikoak, arkeologikoak, antropologikoak, etnografikoak. Nire ustez, gure zientziaren oinarria izan dira, gure zientziaren oinarria. Guzti hauen artean bat aipatu behar izango banu, Don Jose Miel Barandiaran aipatuko nuke. Nik esango nuke, Barandiaran izan dela ikerketa, tradiziozko euskal kulturaren inguruan ikerketarik garrantzitsuenak egin dituen zientzilaria gure herrian. Eta Don Jose Miel aipatuko nuke, zen bere lanek izugarrizko oihartzuna izan zuten nazioarte mailan, eta aitortza, nazioarte mailako aitortza, eta gainera eskola sortu zuen Don Jose Mielek. Orain arte aipatu ditudan zientzilari guztiak gizonak izan dira. Hori erraz uler daiteke, kontutan hartzen baldin badegu, 1910 urtera arte, emakumeak ezin izan zirela Espainian unibertsitatean sartu. Beraz, ez zeukaten inolako aukerarik goi-mailako ikasketak egiteko, eta ikastetxetan eta zientzia elkartetan sartzeko oztopoak jartzen zitzaizkien, klub maskulinoak ziren. Orain ere batzuk badira, baina zorionez gauzak aldatzen doaz. Horrela, emakumeek ezin zuten zientziarik eta ikerketarik sortu, oro har. Baina begon ziren salbuespen aipagarri batzuk. Ez bakarrik bi emakume hauek, baina nik bi hauek aipatuko nituzke. Batez ere, ekarpen handiak egin zituztelako. Alde batetik Martina Casiano, kimikaria, eta bestalde Maria Goiri, idazlea, filologiako ikerlaria, irakaslea, eta emakumeen eskubideak modu sutsuan defendatu zituen emakume bat. Euskal Herriko Unibertsitateak bere parke zientifikoan baditu emakume hauen omenez bi eraikin eta bere izenak jarri dizkiegu. 5 urte berandugo, zer gertatzen da 5 urte berandugo, 1923an Primo de Riveraren diktadura dator, eta noski Eusko ikaskuntzak egindako lan guztia bertan bera uzten du. Eusko ikaskuntzak ezagutzaren eta unibertsitatearen alde egindako lana bertan bera uzten du. Baina, diktadura amaitu eta urte bat beranduago, Bigarren Errepublikarekin berriro berpizten da mugimendu hau. Eta 1926 urtean, lehen Euskal Unibertsitatea sortzen da. Deitu zitzaion Eusko irakastola nagusia. Angel de Apraizen lana, aipatu nahiko nuke hemen, izugarrizko lana egin zuen Euskal Unibertsitateari sortzeko, eta gainera lagundu zuen 1926ko autonomia estatutuak. Horrela sortu zen 1926 urtean medikuntza fakultatea, eta 37an erizainen eskola. Baina oso gutxi iraun zuten. Erizainen eskolak hilabete batzuk iraun zituen, eta medikuntzako fakultateak urte bat eta 2-3 hilabete. Zergatik? 1927 urtean, Frankoren tropak Bilbon sartu zirelako eta suntsitu egin zutelako unibertsitate sortu berria. Eta gero ja, 60garren hamarkadara arte itxaron behar izan dugu, gure unibertsitate publikoa izateko.
Beraz, 20. mendearen erdialdean gerrate zibil bat izan genduen eta bi diktadura eta baldintza horietan oso zaila zen zientzia, teknologia, ikerkuntza garatzea, unibertsitateak sortzea. Dena dela baldintza horietan bazeuden, egon ziren zientzilari batzuk lan eskerga egin zutenak eta bat aipatzekotan Xabier Zubiri aipatuko nuke, zientzilaria eta filosofoa. 60. hamarkadaren erdialde inguruan hazkunde ekonomikoa ematen zen. Eta industrialariek eta baita ere gizarteak argi ikusten zuten formazioa guztiz beharrezkoa zela. Lehen esan dudan bezala, Euskal Herriaren ezaugarri bat izan da gizarteak beti bat egin duela unibertsitatea eskatzearekin edo formazioa eskatzearekin. Eta horrek asko lagundu du izan dugun garapenean. Unibertsitate ikasketen eskaintza eskasa zen, hori ikus dezakezue Bizkaian, non eskaintzen ziren goi-mailako ikasketak, Bilboko Komertzio eta Merkataritza eta Enpresa ikasketen eskolan, Irakasleen Unibertsitate eskolan, Deustoko Unibertsitatean, Politika, Ekonomia eta Merkataritza Zientzien Fakultatean, eta Bilboko Industria Ingenierien eskolan. Araban beste 3 zentrutan eskaintzen ziren, eta Gipuzkoan beste 3 zentrutan. Eta 1952. urtean, Opus Dei erakunde erlijiosoak sortzen du Unibertsitate Navarra Iruñean. Zein zen egoera? Zientziaren egoera oso kaskarra zen, goi-mailako ikasketen eskaintza ere kaskarra zen, zientzia sortzeko baldintzak txarrak, irakasle kualifikatu gutxi, eta gainera beste eragozpen bat zegoen. Ez genukan unibertsitate barruti propiorik. Valladolideko unibertsitatearen barrutian zeuden gure fakultateak eta gure eskolak. Horrela, Bizkaiko erakunden presioaren ondoren, batez ere Bizkaiko Foru Aldundiak egin zuen lan handia honetan, Madrilen eskatzen hasi ziren medikuntza fakultatea. Udalak ere bai, baina Foru Aldundia hasi zen presionatzen Madrilen medikuntza fakultate bat izateko Bilbon, eta horrela sortzen da Bilboko Unibertsitate Autonomoa. Lehen esan dudan moduan, nire ustez Bergarako erretmintegiaren oinordekoa da, eta Bergarako erretmintegiarekin batera, nik esango nuke Bilboko Unibertsitate Autonomoaren sorrera izan dela, herri honetan zientziaren garapenerako mugarri bat. 1968. urtean, ja 3 fakultate, 3 zentro zeuden, Bilboko Unibertsitate Autonomoaren barruan. Medikuntza, zientzia eta politikak, eta ekonomia eta merkataritzen zientziena. Urte bat beranduago, Bizkaiko Unibertsitate barrutia sortzen da, gero Euskal Herriko Unibertsitate barrutian garatuko dena. Eta 1972. urtean, ja bageneuzkan goi-mailako irakaskuntzako 14 ikastegi publiko Euskadin. 8 zeuden Bizkaian, Bilboko Unibertsitatearen menpe, eta beste 6 Valladolideko Unibertsitatearen menpe. Eta pixka bat hurbiltzen ari gara Euskal Herriko Unibertsitatearen sorrerara. Arabako eta Gipuzkoako unibertsitate ikastegiak Bilboko Unibertsitatean sartzen dira, eta esan bezala Euskal Herriko Unibertsitate barrutia sortzen da. Eta hori urrats erabakigarria izango da Universidad País Vasco Euskal Herriko Unibertsitatea sortzeko 1980. urtean. Bere sorreran, Koldo Mitxelenaren lana goraipatu nahiko nuke, dakizuen moduan Euskarak izan duen ikertzaile handienetakoa eta Euskara batuaren sorreran ere erabakigarria. Eta hemen bai gauza bat azpimarratu nahiko nuke. Garai horretan, diktadura osteko lehen Eusko Jaurlaritza, Carlos Garaikoetxearen lidergoaren pean, bere hauteskunde programan oso puntu garrantzitsuak nabarmendu zituen. Zera esaten zuen, ikerkuntza funtsezkoa da Euskadiren garapenerako. Oinarrizko ikerkuntza askatasun printzipioan oinarritu behar da. Ez da ikertu behar bakarrik zientzia esperimentaletan, eta ez da inbertitu behar bakarrik teknologian, giza zientzietan ere, ikertu behar da. Eta Euskadiri buruzko ikerkuntza egin behar da. Eta ikerkuntzarako azpiegiturak eraiki behar dira. Azpiegiturarik gabe ez dago ez garapen teknologikorik, ez ekonomia sendorik. Eta ikerkuntzarik gabe unibertsitate batek ezin du eskaini kalitatezko irakaskuntza. Duela 40 urtez ari naiz hitz egiten. Gaur egun hau oso argi ikusten da. Hainbaldekutan oraindik ez, baina Europa mailan eta Euskal Herrian oso argi ikusten da. Baina duela 40 urte ez zen hain erresa horrelako planteamenduak egitea. Eta urte bat lehenago, Pedro Miguel Etxenike, gobernu horretan, jaurlaritza horretan hezkuntza sailburuak, 1979. urtean deian argitaratu zuen artikulu batean, planteatu zuen Euskal Unibertsitate batek izan behar dituen ezaugarriak. Eta nire ustez gaur egun gaurkotasuna daukate ezaugarri hauek.
herriaren garapena bultzatu behar du, bi funtzio izan behar ditu, irakaskuntza eta ikerkuntza, kalitatezko oinarrizko ikerkuntza beharrezkoa da, nahi baldin badegu, ikerkuntza aplikatuak ere kalitatea izatea, gaur egun badakizu askotan oinarrizko ikerkuntzaren eta ikerkuntza aplikatuaren arteko kontraesan moduko bat mai gainean jartzen dela. Nire ustez antzua da. Ez dago ikerkuntza aplikaturik. Ikerkuntza guztiak daukate bere aplikazioa, lehenago edo berandugo. Garai horretan esan zen hau. Bestalde, goi-mailako irakasleak behar dira. Hori ere ezken eukan Euskal Herrian. Eta unibertsitate batek autonomia behar du. Autonomia unibertsitarioa guztiz beharrezkoa da. Euskal Herriko unibertsitateak eredu hori jarraitu zion eta Euskal Autonomia Erkidegoan daukagun goi-mailako unibertsitate ikertzailea da. Euskal Herriko unibertsitatea izan da azken 40 urtetan ezagutzaren eta zientziaren sortzailea handiena gure herrian, Euskal Herrian, bertatik atera dira zientzilari asko eta errez esaten da 350.000 profesional eman dizkio Euskal Herriko unibertsitateak herri honi. Beraz, Euskal Herriak zientzian eta teknologian egin duen garapena ezingo genuke ulertu Euskal Herriko unibertsitatea aipatu gabe. 1980 urtean, esan bezala Euskadin ez zegoen eragile zientifiko, teknologiko garrantzitsurik, Euskal Herriko unibertsitatea sortu berria da, ordura arte ikerketa gehiegi ez zen egiten, urte bat lehenako Gernikako autonomia estatutua lortzen da, eta bere 10-16 artikuluan esaten da Euskadiri dagokiola ikerketa zientifiko eta teknologikoaren inguruko eskumena, estatuarekin koordinatuta. Dakizuen moduan eskumen hau duela 10 urte, iritsi zitzaigun ofizialki, 2009 urtean. Baina askoz lehenago, jaurlaritza guztiek, baliabide propioekin, indartu edo sendotu dituzte zientzia, teknologia eta berrikuntzarako politikak. Beraz, herri honek ez du itxaron ofizialki eskumen hori izan arte. Horregatik, esan dezakegu, aplikatzen ari ginen eskubide baten aitortza izan zela ofizialki lortu genuen eskumen hori. Beraz, lehen jaurlaritzak asko egin zuen, garapen teknologiko eta zientifikoaren alde, lehen zientzia eta teknologia parkea sortzeko oinarria jarri zituen, Osakidetza sortu zuen, 1981 urtean, eta nire ustez oso gauza garrantzitsua egin zuen, inbertsioa. 1980 urtean, ikerketan eta garapenean, barne produkto gordinaren 0,065 inbertitzen zen Euskal Herrian, eta 4 urte geroago 0,54. Jauzi kualitatibo bat eman zen 4 urtetan inbertsioan. Gaur egun 1,85 inbertitzen da. Gero hitz egin gaudegu zifra hoien inguruan. Pedro Miguel Etxenike lehen esan dudan moduan hezkuntza sailburua izan zen, berak hezkuntza sistemaren oinarriak ezarri zituen, euskararen normalizazio legea bultzatu eta oso gauza garrantzitsua, ikerlarientzat nazioarte mailako bekak sustatu. Beraz, autonomia estatutua, kontzertu ekonomikoa eta lehen jaurlaritza erabakigarriak izan dira zientzia eta teknologia garatzeko. Eta 21. mendera heltzen gara, gure mendera. Eta hemen zientzia, teknologia eta berrikuntzaren euskal sarea sortzen da. Eta lehenengo planak bultzatzen dira. 2001 egiten da lehen plana eta berrituz doa. Gaur egun 20-20 planean gaude, eta espezializazio handimendurako estrategian oinarritzen da. Horrek esan nahi du, esparru konkretu batzuei ematen zaiela laguntza edo lehen esten direla ikerkuntzarako laguntzak lortzeko. Esparruak dira, fabrikazio aurreratua, energia eta biozientziak osasuna. Beste esparru batzuei ere laguntzen zaie, baina lehentasunak, markatu diren lehentasunak hauek dira. Eta sare horrek funtzionatzeko eragile batzuk ditu. Eta orain esango dizuet zeintzuk dire sare horien eragileak. Ikerbasque Fundazioa. Ikerbasque Fundazioaren helburua da Euskadin ikerketa zientifikoa garatzen laguntzea, nola talentua erakarriz. Ikerbasquek egiten duena da, Euskaditik atzerrira joan diren pertsonak berreskuratu edo atzerrian daudenak ekarri. Eta gero, pertsona horiek lan egiten dute, hemengo unibertsitateetan, zentru teknologikoetan, ikerketa zentroetan, enpresetako garapen edo ikerketa unitateetan, eta horrela talentua berreskuratzen edo lortzen dugu. Bigarren osagaia, ikerketa kooperatiboko zentroak. Hauek dira, gure herriaren garapen ekonomiko eta sozialerako garrantzitsuak kontsideratzen diren esparruetan, ikerketa espezializatuak egiten dituzten zentruak.
Ezagutza berria sortzen dute, eskualdaketa teknologikoa egiten dute, goi mailako prestakuntza ematen dute, eta ikerketen emaitzak ere komertzialki ustiatzen dituzte. Gaur egun 7 dauzkagu Euskal Herrian, eta bakoitza dago arlo batetan espezializatua. Zik biomagune biomaterialetan, zik biogune biozientziatan, zik margune errendimendu handiko fabrikazioan, zik mikrogune mikroteknologian, zik nanogune nanozientziatan, zik turgune turismoan, eta zik energigune energia teknologiatan. Hirugarren osagai bat oso garrantzitsua, berkak. Bucks Excellent Research Centers delakoak. Ezagutza sortzeko azpiegiturak dira, eta hauek ikerketan bikaintasunagatik ezaugarritzen dira. Hau da, ebaluaketa zorrotz bat jasan dute, eta ikerketa bikaina egiten duten zentruak dira. 9 dauzkagu Euskal Herrian gaur egun. Bucks Center for Climate Change, Bucks Center for Applied Mathematics, Bucks Center for Cognition, Brain and Language, Donostia International Physics Center, Passion for Knowledge-eko antolatzailea, Materials Physics Center, Fundación Biofísica Bizkaia, Atxukarro Bucks Center for Neuroscience, lehen aipatu dudana, Polymath, Bucks Center for Macromolecular Design, and Bucks Center for Material Applications and Nanostructures. Sarearen beste eragile garrantzitsu bat, unibertsitateak gara, eta nik nabarmenduko nuke Euskal Herriko unibertsitatea. Euskadin egiten den ikerketaren 60% unibertsitate honetan egiten da. 280 talde punta goi-mailako talde kontsolidatu ditu ikerketa taldeak, astean 10 doktorego tesi defendatzen dira unibertsitate honetan, 3 nazioartekoak dira, lehengo urtean 3500 artikulu goi-mailakoak argitaratu zituen, 160 lehenengo kuartilekoak, eta gainera 150 beste unibertsitate edo erakunde batzuekin nazioarteko erakunde edo unibertsitatekin elkarlanean, eta 40 milioi euro erakarri zituen gure herrira, azken batean gure herriaren ongizaterako ikertzen du Euskal Herriko Unibertsitateak lehengo urtean. Beste osagai garrantzitsu bat, beste eragile garrantzitsu bat, osasun sektorea da. Osasun sektorean ikerketa asko egiten da. Ikerketa biosanitarioko zentroak, Euskadiko 3 ikerketa sanitarioko institutuak, eta 5 ospitale unibertsitarioak, baita ere Euskal Herriko Unibertsitatearekin lan egiten duten ospitaleak, eta gure ikasleak formatzen dituztenak. Aipagarria da baita ere Euskadiko parke teknologikoen sarea, hor 554 enpresa daude, eta bere ikerkuntza eta garapen unitateetan ere ikerketa egiten da. Eta osagai guzti hauek, eragile guzti hauek koordinatzeko, Zientzia, Teknologia eta Berrikuntzaren Euskal Kontseilua dago. Kontseiluaren helburua da, Euskadin zientzia, teknologia, ikerketa eta berrikuntzaren inguruan dauden politikan parte hartu, aholkuak eman, lideratu eta koordinatu. Lehendakariak lideratzen du, eta bertan parte hartzen dugu, Eusko Jaurlaritza parte hartzen du, Foru Aldundiak, 3 unibertsitateak, UPVHU, Deusto eta Mondragon Unibertsitatea, Teknalia eta IKA4 korporazio teknologikoak, ikerkuntza eta garapeneko inbertsio pribatuaren 4 enpresen ordezkariak, Ikerbasque eta Jakiunde. Jakiunde zer da? Jakiunde da gure akademia, da zientzia, arte eta letren akademia. Eta bere izenak dioen moduan, zientzia, arteak eta letrak sustatzea eta zabaltzea dauka helburu bezala. Eta nik esango nuke oso ezaugarri garrantzitsua daukala, oso integratzailea da, bertebratzailea da. Bertan, Euskal Herriko 7 probintzietako eta disiplina desberdinetako goi-mailako ikertzaileak daude. Eta naiz eta, bere lehen lehendakaria baita ere, Pedro Miguel Etxenike izan zen, eta gaur egun Jesus Mari Ugalde daukagu, fisikari, kimikaria, lehendakari moduan. Eta naiz eta saretik kanpo egon, nik aipatu nahiko nituzke beste 2 erakundeen ere ustez ekarpen handiak ere egin dituztelako egiten, eta egiten jarraitzen dutelako. Alde batetik Elujar Fundazioa. Nire ustez aitzindaria izan da zientzia eta teknologia euskeraz gizarteratzen. Eta Euskal Herriko Unibertsitateko katedra, kultura zientifikoko katedra. Bizkaiko Foru Aldundiak sortu zuen, eta divulgazio zientifikoa dauka helburu bezala. Hau da, zientzia sustatzea gizartean eta gazte eta ez hain gazte den jendearen artean. Batez ere, gizarte kritikoago bat egiteko. Bere koordinatzailea, Juan Ignacio Pérez Iglesias, denok ezagutzen duzu, hemen maestro de ceremonias moduan, dabilen pertsona dugu. Baina guzti hau sostengatzeko dirua behar da. Dirua behar da eta pertsonak behar dira. Eta orain, datu batzuk emango dizkizuet. Argitaratuta dauden azken datuak, 2017koak dira,
eta horren araberan Euskal Autonomia Erkidegoan guztira urte horretan 1.363,2 milioi euro inbertitu ziren ikerketa eta garapenean. Gure barne produktu gordinaren 1,85 suposatzen du honek. Zeintzuk ejekutatzen dute diru hori? Enpresek eta zentro teknologikoek 1,75,1, goi-mailako irakaskuntzak, unibertsitateek 1,7,4, eta beste zenbait erakundek 1,7,5. Nafarroari erreparatzen badiogu, han 352,9 milioi euro inbertitu ziren barne produktu gordinaren 1,7. Bi kasuetan Europaren azpitik gaude. Europan 2,07 inbertitzen da, barten produktu gordinaren 2,07, eta 2020-erako 3% igo nahi dute. Baina Espainiaren gainetik gaude. Espainian 1,19 inbertitzen da. Goi-mailako irakaskuntzari erreparatzen badiogu, beste kontu bat da. 0,32 inbertitzen da, barne produktu gordinari dagokionez. Nire ustez hemen gehiago inbertitzeak onurak ekarriko lizkioke herri honi. Eta pertsonei dagokienez, ikerketa zientifiko eta garapen teknologikoko jarduerekin zerikusia daukaten langile dedikazio osoko baliokidetzan urte horretan 18.557 izan ziren. Emakumeak 1,35,8. Eta amaitzen noa, etorkizunari begira zer? Nire ustez, etorkizunari begira ezagutzaren gizarte baten alde egin beharko genuke, honek ongizatea ekarriko liokelako bai pertsona bakoitzari eta bai gizarte osoari. Eta horretarako nire ustez IFAR bezala hartu genezake Europa 2020 estrategiak esaten duena. Estrategia honek beste era bateko garapenerako baldintzak sortu nahi ditu. Eta horretarako 3 lehentasun proposatzen ditu. Hazkunde adimenduna, hau da ezagutzan eta berrikuntzan oinarritutako ekonomia bat. Hazkunde jasangarriak, baliabideak modu eraginkorragoan erabiliko dituen ekonomia bat. Eta hazkunde integratzailea. Enplegu maila handiko ekonomia bat, batez ere gizarte eta lurralde kohesioa ondo zaintzen dituena. Eta horretarako 5 helburu konkretu. Enplegua, 20 eta 64 urte bitarteko pertsonen 175 gutxienez lana izatea. Ikerkuntza eta garapena sustatzea, lehen esan dudana, 3 gutxienez inbertitzea, ikerketa eta garapenean barne produktu gordinari dagokionez. Klima aldaketa eta energien kudeaketa jasangarria, egun hauetan hainbeste entzuten ari garena. Berotegi efektuko gasen isurketen 20 murriztea eta albada 30. Hezkuntza bultzatzea, eskola tasa 10% azpitik izatea. Eta 20 eta 34 urte bitarteko pertsonen 40%ak goi-mailako ikasketak izatea. Eta pobreziaren eta gizarte bazterkeriaren aurka borrokatzea. Horretarako ezinbestekoa da zientzia eta teknologian urrats sendoak ematea, baina ez bakarrik zientzilariek edo teknologian lan egiten dutenek. Gizarte osoak bat egin behar du zientziarekin, berrikuntzarekin eta teknologiarekin. Beraz, gauzen interneta, industria 4.0, termino guzti hauek adierazten digute iraultza zientifiko teknologiko handi baten aurrean gaudela. Eta gaitasun zientifikoak eta teknologikoak beharrezkoak dira iraultza horri aurre egiteko. Baina nik esango nuke beste aldaketa bat, agian garrantzitsuago bat ere ematen ari dela. Zen iraultza zientifiko teknologiko honek gure artean komunikatzeko daukagun modua aldatzen ari da. Eta gure belaunaldi berriek, gure gazteek, errealitatea eta mundua ulertzeko eta interpretatzeko daukaten modua ere aldatzen ari da. Beraz, nire ustez, iraultza zientifiko teknologiko honekin batera, ematen ari dena da iraultza soziologiko eta psikologiko bat. Eta adi egon behar gara. Horren aurrean, hainbat urrats eman behar ditugu. Zientzia eta etika beti elkarrekin joan behar dira. Eta ez dugu iraultza zientifiko teknologiko bat bakarrik eman behar. Baizik eta giza eta gizarte zientzietan ere aldaketak bultzatu behar ditugu. Eta hor ere iraultza bat eman behar dugu. Eta honetaz aparte, emakumek protagonismo handiagoa hartu beharko lukete iraultza honetan. Beraz, zientziarekiko, teknologiarekiko, berrikuntzarekiko, konpromiso sendoa baldin badaukagu, gure bizikalitatea askoz hobeago izango da. Zergatik, goi-mailako lanbideak izango ditugulako, jende kualifikatua izango dugu. Jende kualifikatu horrek askoz hobe kudeatuko du iraultza zientifiko teknologiko hori. Eta gainera, iraultza zientifiko teknologiko hori gizartearen zerbitzura jarriko du.
Beraz, oso garrantzitsua da Euskadik lanbide garapenerako aukera anitzak eskaintzea. Ez bakarrik gure gazteek eta ez hain gazte garenok hemen lan egiteko aukera izan dezagun, baizik eta ere, erakargarriak izan gaitezen Euskaditik kanpo dagoen jendearentzat. Hau da, Euskadi atrakzio polo bat izan beharko litzateke zientzia eta teknologiarentzat. Beraz, hemen hitzaldi honetan zehar ikusi dugun moduan Euskadik ibilbide nahiko oparoa egin du zientzia eta teknologian, baina oraindik asko dago egiteke. Horregatik, urratsak ematen jarraitu nahi baldin badegu, nire ustez, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren euskal sarea osatzen dugun eragile guztiak elkarlanean aritu beharko gara. Eta gizarteak bat egin behar du baita guzti honekin. Eta herri erakundeak ere, norabide berberuntz lan egin beharko lukete. Beraz, nik esango nuke, gure erritmoa mantendu nahi baldin badegu, bi hitz gako daudela. Alde batetik ausardia, herri honek orain arte izan duen ausardia, eta bigarrenik auzolana. Denok elkarrekin lan egin dezagun. Eskerrik asko.